Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri, egunon Mai. Egunon Inigo eta egunon Mai. Egunon ekipo, haizu zeren inguruan bidaiatuko dugu gaur. Inauteri zentrismoa amaituta beste gai zentralen bat topatu beharko dugu, ezta? Ez da oso originala, baina eguzkiari deitzeko edo heliozentrismoarekin has gaitezke. Begira, Nikolas Koperniko 1873an jaio zen Togrunen, lehenengo Prusian eta egungo Polonian. Koperniko matematikari, astronomo, lege gizon, fisikari, kalonje katoliko, gobernadore, administratzaile, buruzagi militar, diplomatiko eta ekonomista izan zela esan dezakegu. Berak formulatu zuen lehenengoz eguzki sistemaren heliozentrismoa, lehen aldiz Aristarko Samoskoak ulertua. Jak. Hamara maiketago eguzki beroa, hamara maiketago eguzki beroa, ama burua mindot etxera banoa, ai oiei etxera banoa, hamara maiketako eguzki beroa, eguzkie joan da bere amagana, eguzkie joan da bere amagana, biere toriko da demora ona bada, ai oiei demora ona bada, eguzkie joan da bere amagana. Heliozentrismo ez da gai txarra udaberrirako trantsizio honetarako. Baina inauteri zentrismoaren ondoren ipuin zentrismoa datorrela uste dut, ez da Mai? Niretzat bai. Hau jaialdia hasi da eta nik ipuinak baino ez ditut ikusten nonai. Beira, adibidez, 1957an jaio zen Uruguayen Horacio Quiroga. Horacio Silvestre Quiroga Forteza, Latinoamerikako ipuin laburren maisuetako bat izan zen. Prosa bizia, naturalista eta modernista egiten zuen. Errealismo magikoa deritzanaren aitzindari izan zen Horacio, oiana du ipuin askoren gertalekua, eta gizonaren eta izadiaren arteko gatazka dute gaitzat. Goiaria, zuinen ezer, txoriño bat kantari, eskualdun arbolari, zazpiko bintzien, amodio kazten, euskarari beti esker, jaraikina interuratzen, ez sekulan bazten. Ez deia sarnagari, muri ez du lazer, txori bat kantanari, eskaldun hau bide. Ez deia sarnagari, muri ez du lazer, horrela nik gustoko dut ipuin zentrismoa. Ipuin kontalariei buruz hitz egitea aukera bikaina iruditzen zait. Data hauetan pixkat obsesioa da niretzat, benetan, esaten dizuet. Ez dut beste gairik buruan. Beida, Goiuri, zurekin pentsatzen hasten banaiz, Goiuri Ezeizaren ordez, Gabino Ezeiza datorkit burura. Buenos Aireseko San Telmo auzoan jaio zen Gabino Ezeiza, 1878an. Ezeiza paialari ospetsuenetarikoa izan zen, paiak kantatzen edo ospetsua, eta bere lurraldean oso ospetsu izateaz gain, Uruguain ere sona handia lortu zuen. Bere kontrapuntuak ospetsu bihurtu ziren eta mugarri izan zen Juan de Nava abeslari uruguaitarrekin 1884an uztailaren 22an ospatu zen kontzertua. Topaketa hartan Ezeizak gero ezaguna izango zen Heroiko paisandu abestia improvisatu baitzuen. Heroiko paisandu, yo te saludo, hermano de la patria en que nací. Hechos y tu gloria es esplendente, se cantan en mi patria como aquí. Hermanos, en las luchas y en la gloria, lo mismo que allá en Ituzaingó, y en hechos nacionales que la historia en uno y otro pueblo mencionó. Heroico paisandú,
yo te saludo, la Troya americana porque lo es. Zure ikuspegi ipuinzentriko hori probatu nahi dut, Mai. Adibidez, duela 10 urte gertatu zen zerbait izendatzeko eskatzen badizut, zuri zer datorkizu burura? 10 urte, bi izen datozkit berehala burura, Harper Lee eta Humberto Eco. Nell Harper Lee estatuatuari idazle ospetsuenetako bat da, urretxindor bat hiltzea, To Kill a Mockingbird idatzi zuen eleberriagatik. 61 Pulitzer sari irabazi zuen fikzioa sailean eta gaur egungo estatubatuar literaturaren klasiko bilakatu da. Makina bat zara, Mai, begiratzen aritu naiz eta aipatu duzun bestea Humberto Eco duela 10 urte hiltzen baita ere. Ekoren eleberri ezagunenak Il nome de la Rosak, arrosaren izena lanak, 14. mendean Italiako monasterio batean gertatutako hilketa misteriotsua du gaitzat. Baina sakonean lantzen den gaia, egia da, teologia, filosofia eta historiaren ikuspegitik zalantzan jarri eta aztertu nahi da egi hori. Liburu hori mundu osoan best seller izan zen, 1986an, Jean-Jacques Arnaudek eleberri horretan oinarritutako film bat zuzendu zuen. Eko kospe handia lortu zuen urrengo lanarekin baita ere, 1989an argitaratutako Il péndulo di Foucault, Foucaulten penduloa izenburukoa. Foucaulten penduloa edo arrosaren izenari esker besteak beste, Ekok 30 milioi ale baina gehiago saldu zituen. Xamurra, zure ximurra mumma inbeste du kontatzeko. Zure altzoan bizitza oan, nire harima gozatzeko. Siduruko amatxi, hondaruko arantxi. Bide argitzearen amuak usatzearen, hori bezarkatu kantua. No, argi, kontu zibili ipuinzentrismoarekin, pixkat obsesiboa da, esan dizuet. Hainbesterako da? Probatu nahi duzue? Esan beste zenbaki bat? A ber, 13? Ez aiagoa jarriko dizut, Mai. 13 bideramar. 13 bideramar, 120. Gaur Andre Breton jaiotzaren 120. Gaur Andre Breton jaiotzaren 120 urte horrena da. Ikusten hau surrealista da, Bai, egia da, 1886an jaio zen Andre Breton, Tincherbraien, Orne, Normandian, Frantzian, Europan, lurra planetan. Ikusten goiuri, obsesiboa da, surrealista. Andre Breton idazle eta poeta frantziarra eta surrealismoaren sortzaile nagusia izan zen. 1924an Manifeste du Surrealisme idatzi zuen mugimendu surrealistaren abiapuntua izan zena. Brown leaves that fall like rain. The sky is burning with a bright red flame. Rains are falling just like the dying. Bai, uste dut kutsatu egin nauzula. Bapatean, duela urte batzuk, irratsaio honetan egon zen kolombiar ipuin kontalari bat etorri zait burura, Nicolas Buenaventura. Kutsadura indartsua dago, beida. Bere aita 1925an jaio zen Santiago de Calin, Enrique Buenaventura, gaur hain justu antzerki referentzia. Kolombiako antzerki berriaren sortzailetako bat da Enrique Buenaventura. Kaliko antzerki esperimentalaren zuzendari gisa 1955etik ia 60 antzerkilan, saiakera teoriko eta kritiko gehiago, konposizio musikalak, poemak, ipuinak eta pinturak ekoitzi zituen. Laburbilduz, bizitza oso bat sorkuntza artistikoari eskenia.
zintzen urdin ederrik. Musuan zain, egona izalterrik, zanazkatu naiz, nagonez garaiz emango dizut nik. Ipuinaz aparte, gaurko irratsaioan antzerkia zitzeingo dugu Lorena Arangoarekin. Eta behingo zentzule kontatuko dizuegun munduan dauden bigarren kafearen elkarrizketa akustikoen kopiak nolakoak diren, bai, izatez badaude, baina labeldun bakarra gurea da. Eta Eneko Iturbek, Victoriar garaiko estetika joera toksiko eta zitzeingo dugu. Eta Mai Gorostiagarekin Abazago jaialderen edizio berriar morgilduko gara. Uste dut kafezentrismoaren garaia iritsi dela, hasiko gara edo zer? Beti da ona zerbaiten inguruan biraka aritzea. Eta buelta batzuk eman ondoren gustatzen bazaizu, hurbildu. Egunon indar zentripeto zaleok, kutsaiak 19 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga pozo egunon. Egunon guztioi. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1132 du. Otsaiak 19 goizak 10:21 minutu. Eta hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin. Bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Through the winter's ice and cold, down Nicollet Avenue, a city of flame fought fire and ice neath an occupier's boots. King Trump's private army from the DHS, guns belted to their coats, came to Minneapolis to enforce the law, or so their story goes. Against smoke and rubber bullets in the dawn's early light. Egunon guztioi, bamentxe gabiltza, hain zuzen ere Bruce Springsteenek duela aste bi, igual 3 aste izango dira, Streets of Minneapolis kantu hau kaleratu zuen, aizik eta orokorrean Trump administrazioa gauzatzen ari den politiken aurka osatutako kantua, eta haren ahotan duela hamarkada batzuk entzun genuen Streets of Philadelphia horri keinu eginez, Streets of Minneapolis hau, da honekin abiatuko dugu. Gaurko saio hemen gure txatean egunon, Goiuri zer modu zaude hobeto, gaur bigarren kafe hau, zure omenez. Ze bonita. Goiurik ez du kaferik hartuko, baina guk bai ez gorka. Mai, ea ahoz joaten naizen, martxoaren 27an seguraski bai. Osondo, ni hurrengo astean, martxoan bertxo parte hartuko dut, eta adi
agurrari mozorrotuta, ez da zer esan duzun hor Gorka, baina goiurik lagunduko dit. Ni Gorkari eskertu nahi diot, bidali zidan mezu bat, ja bere antzezlana egina, urduri pasata, eta oso ondo atera zela arrakastatxoa, eta sensazio politikak. Beraz, bazoriona, Gorka. His face and his chest. Then we heard the gunshots, and Alex Pretty lay in the snow dead. Their claim was self-defense, sir. Just don't believe your eyes. It's our blood and... Eta hemen gure txatean Edita Prokosek dio egunon, gaur bidantza, 22. Bai, ze Goiuri mukiak entzeko paperaren bila joan da, ezta? Bai. Ai, amatxo maitia. Hementxe bizitza, aizue, galdetu du Gorkak Euskal Herriko itzulia noiz izango da aurten. Euskal Herriko itzulia gizonezkoena apirilaren 6-tik barkatu 11-ara, alegia apirileko 2. astean, astelenetik larun batera, eta esango nuke emakumezkoen itzulia, badakit maiatzean dela, baina data zehatzak esan behar badikizut Gorka, segundotxo bat beharko nuke. Now they say they're here to uphold. Hori da, maiatzaren 16-tik 18-ra, bai bata eta bai bestea, hementxe Naiz irratian kontatuko dizuegu, zuzenean, oiko lantaldearekin, Julen Goikoetxea eta biok, eta lagun mordoa, xehetasun guztiak zuen gana ekartzeko. Lehenengo gizonezkoena izango da apirilean, esan da bezala 2. astean, eta maiatzaren 3-ean 16-18, emakumezkoen itzulia woman, hementxe, biak kontatuko dizkizuegu bai, hemen Naiz irratian. On the streets of Minneapolis. Oh, I'm Minneapolis, I hear your voice. Maite dutak kontatzeko tarteari iritsi zaigun, mai? Ez dakit zure maite dutak prestote duzun? Bi ditut, lehenengo azkarra eta, maite dut, ez dakit ninauteritan eta itzalpean lan egiten duen jendeari, ez? Aurten tokatu zait, desorduetan ibiltzea, konpartza prestatzeko eta gauza horiek, igual goizegi esnatu naiz, eta pasan naiz kaletikan, oiko ez diren orduetan, eta ikusi ez, hortze, garbitzaileek, edo reponedorek, repartidorek, tabernari garbitzen eta bar, ikusten ez den lan hori, gero beste guztik disfrutarazteko, ez? Eta bentsat maite dut izugarrizko lan hori. Eta bigarrena gauza kuriosoa da. Maite ditut ez dakite ezoiko txokoak, txoko magikoak, espero ez duzun txokoak, larun baten, gonbidatu zidaten mokautxo bat hartzeko baserrizar baten, eskualdekoa, eta beko solairuan, horrelako txoko bikupela txikiekin, eta mokautxo bat hartu nuen bikupelakin, eta ezan komo ez dakit, beste gari batera transportatzen mokoa, eta gustatu zitzaidan, ez dakit, hain gustora nintzen, esan nuela bai da, urrengo maite duten aipatu behar dut, así que maite ditut horrelako txoko magikok. Nik beste maite dut bat nuen gaurko eta kontatuko dizuet gerora, baina nahi gabe Streets of Minneapolis horrek eraman nau Born to the USA ontara, eta Born to the USA honek konektatu nau joan den urteko inauteriekin. Oraingoak pasa berri, eta lehenguan ere kontatu nuen urtero guki igandean, hainbat lagun zuzeneko musika jotzen eta mozorrotu eta alako show edo, ikustalditxo bat, ikuskizuntxo bat egiteko joera izaten dugu. Aurten, bat ardi zorratuta, beste ardi zorratuta, bazkenean erabaki genuen etzegoela modurik, eta esan faltan bota dut, ze nezita estresa handia sortzen duen, gero, holtza batean zuzeneko musika egiten, inauterietan jendea gozaraztea, uste dut musikari bezala horrelako oso gauza gutxi egon daitezkela hain politak, eta tira, nahi gabe kantu hau jarri dut, batak bestera eraman nau, eta horrekin gogoratu naiz, uste dut urren urtean birrantolatuko garela, osasuna medio, baina horten kale egin dugu. Eta ala eta guztiz ere,
inauteriak beti topatzen du bere bidea gozatzeko, eta, bueno, hortenik beste bide batzuk topatu nituen, betiko lagun batzuekin, eta zuzeneko musika asko ez, baina zuzenean kantatzen aritu nintzen, larumat gauean osatu nuen Kafe Irron kantu horren bertsiola inauteri zale bat, horri Oskar Sonrealeko jokalaria zela eta etzela, eta hor atera ginen lagun batzuk tontuaren egiten, eta tira, faltan botata ere, baina inauteriak beti duela gozatzeko espazio bat. Horrelako kontuak, Goiuri, zure maite dut azin da. Begira, nire maite duta da, atzo gertatu zitzaidan zerbait. Atzo iluntze aldera, etxera nindoan, arratsaldean, pixka bat atera nintzen, ea osatzen nintzen kaleko haize freskoarekin, eta, topo egin nuen mutil gazte batekin. Eta mutil gazte horrek esan zidan, Ramadamaren lehenengo eguna zela, eta etxera bidean zegoela iftar edo deitzen diotena ez, baraualdia mozteko egiten duten afari hori edo horra bidean zigoala eta ea 20 barra bat erosiko nioken mesedez. Ja, egun oso zera bala, jangabe, Ramadana gizue baraualdia egiten dutela eta atzo hasi zela, eta elkartruke guzti hau euskeraz izan zen. Ara. Kontua da, bera ez dakit nongo ote zen, baino nabaritzen zen euskaldun berria zela, eta azentoa bazen, ez? Ez dakit ze herrialdetakoa, baina nabaritzen zitzaion, etzela hemen jaioa, eta orain jari zela euskara ikasten, baina konbertsazio guztia euskaraz izan zen, estatzeak kaixo, mesedez, Ramadana, lehenengo eguna, elkar ulertu genuen. Eta, antxe ondoan badago kafetegi bat ogia saltzen duten, eta 20 barra bat erosinion eta emanion. Eta etxera iritsi nintzenean, sartu nintzen sare sozialetan eta ikusi nuen zegoela sekulako eztabaida burka, nikap eta hijabaren arira, ezta? Eta Ramadamaren hasiera zela, eta leku batzuetan, albistegi batzuetan, edabide batzuetan Ramadana aipatu zutela, baina ez zutela aipatu garizuma, eta ea integrazioa zer den, eta zer ez, eta ikusi nuen sekulako eztabaida zegoela horrekin, ez? Eta jendeari zela hitz egiten integrazio faltaz, edo ez integratzeaz, erlijioa erdigunean jarrita, ezta? Eta etortzen direla gure herrialdera, eta jarraitzen dutela bere ohitura islamdarrekin, eta ikusi nituen sekulako eztabaidak eta pentsatu nuen, niri bosta xola pertsona honek ze erlijio jarraitzen duen, baina niri pertsona hau, Ramadama ospatzen ari den pertsona hau, zeharo integratuta dagoela iruditu zait, ze euskeraz aritu gara hitz egiten, eta euskeraz gerturatu zait, eta nik ez nuen hitz egiten, eta nik sentitu nuen Euskal Herrian integratzeko alegin handiagoa, edo behintzat esanguratsuagoa zela, hizkuntza hautua, eta ez bere erlijio autua, ezta? Niri, bosta xola bera Ramadama egiten ari zen ala ez, ze jainkori errezatzen dion, edo ez dion inongo jainkori errezatzen. Niri iruditu zitzaidan, elkar bizitzarako behintzat, asko esfortzu handiagoa egiten ari zela euskeraz hitz egiten, beste edo zein esforturen gainetik, ez? Eta iruditu zitzaidan, pixkat, ez dakit kosmikoa edo zer, baino justu, 5 minuturen bueltan topatzea, pertsona bat etorri dena ona, eta euskera ikasten ari dena, naiz eta ez den bere ama hizkuntza, eta gero topatzea, 2 minuturen bueltan, sekulako eztabaida sareetan integrazioari buruz, iruditu zitzaidan bitxi, eta
Eta ekarri nahi nizuen historia hau, ze bueno, hemendik besarkada bat mutiko honi, eta jarrai dezala euskara ikasten, ondo aritu zen, ze elkar ulertu genuen, eta Ramadan bebarak. Bien bilatzen nola esaten den, amen arabieraz. Eta harritutan nabil ikusten, amin esaten dela. Amin. Da, esan nahi du, oala gure eskaera onartu. Eta pentsatu dut, euskarara ekarrita, alaberi batek funtzina ezagukela. Hemen txedago ginen guztia, hemen txeda orain garen ondarra, amildegi hontan labain dijoa oraina. Beste leku baten behar genuke, beste garai batean behar bada, baina amildegi hortan itxuan noa zugana. Ikusten zaitut lo gauaren ertzean. Goizteko 10:36 minutu segituan mai gure aurkezle eserlekutik entrevistatu eserlekura pasako zaigu, pasada izatez, baina Goiuri, Abraham Kupeiroren sarrerak zozkatu behar ditugu, bai ala bai. Bai ala bai, joaz elkarrizketa eman zigun Abraham Kupeiro. Kera garria, ni italian nintzen, baina handik entzuten aritu nintzen, eta... Ze derra nola esan zuen, iraganeko ateak irekitzeko giltzak ez dira nereak. Horreko, bueno. Iraganeko ateak irekitzen dituzten giltzak ez dira nereak. Izugarria, Abraham Kupeiro. Abraham Kupeiro, ezagutzen ez baduzu eta elkarrizketa hau entzun ez baduzue, kontatuko dizuegu badela Galiziatik datorren musikari bat, eta ari dela, antzinako soinuak berreskuratzen, bera ezagutu genuela, eta egia da ezaguna dela, musika tresna bitxiak erabiltzen dituelako, naiz eta berak ere elkarrizketan bertan kontatu zigun, agian hori dela bere eskaintzatik eksotikoena edo arreta ematen duena, baina askoz zerbait askoz sakonagoa dagoela atzean, eta berak berreskuratu nahi dituela doinu batzuk, eta ari dela horretan, eta nola ez, Euskal Herrian izango dela, eta eskainiko duela, bere proiektu honen, aletxo bat, eta zer esan zigun, zozkatzeko sarrera batzuk, gure entzuleek gozatzeko, berak egiten duenarekin, eta guk sare sozialetan egin dugu zozketatxo bat, jarri genuen Abrahamen bideo bat, eta esan genizuen, idazteko sarrera hitza, eta sarrera hitza idazten zenutenen artean, egingo genuela zozketa, eta egin dugu, eta orain izena galdu dut, Naia, badakit Naia dela irabazlea, baina ez dakit Instagrameko kontua nola zen, oraintxe bilatuko dut. Naia goiko, esan duzu. Naia.goiko ustet zela, ondo esan nahi nuen, Naia.goiko, berak irabazi du gure zozketa, jarriko dugu gure sareetan, baina irabazi ditu, bi sarrera Abraham Kupeiro ikusteko. Abraham Kupeiroren kontzertua, bihar ostirala, Tolosan, eta aintzinako, eta munduko doinuez inguratuta kontzertu ikaragarria gozatzeko aukera izango du entzuleak. Soinua ahaztuak arratsaleko 8:30 izango da kontzertua, Tolosako Leidor Zinema antzokian, Abraham Kupeiro ikusteko aukera entzuleok, eta Naia Goikok bizarrera izango ditu hortarako. Nekane Altzelaik idatzi dugu, Saba Alkair ezakintasun handia dago Ramadanaren inguruan, gai oso interesgarria.
zalantzarik ez daukagu. Bai, ados. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok esnatu zenean kalabazak han jarraitzen zuen. Badator ahoskotasunaren nazioarteko jaialdia. Ahoz hau 2026 urteak eta lanak urteak pilatuz, baina gaurdaino iritsi dira. Neurri handi batean, gure lankide eta bidelagun den Mai Gorostiaga Pozoren lanari esker, eta arekin, intu jaiduen lantale guztiari esker noski. Eta gaur Mai gurekin izango genuela baliatuta, aulkiz aldarazi dugu, eta galderak kuke egingo dizkigu berari, eta erantzunak berak emango dizkigu guri. Mai Gorostiaga Pozo, egunon berriro. Ui, barkatu, mikro iriki, aulkiz aldatu eta mikro aldatu zaitut, claro. Egunon berriro, egunon. Eta horrengo jurizu, eta egua, eskerrak ahozkotasuna zitzegin behar dugun. Galdetu nahi nizun, inigo, egingo dizkiogun bigarren kafeko galdera ofizialak. Bai. Inoiz ez zaitokatu, bai da? Mai, badakizu, Mai. Zuk erabaki behar dezu, bietako zein erantzun. Lehenengo galdera da, zinema zuzendari bat etorriko balitz orain, eta esango balizu, Mai, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut jaio zinenetik orain artekoa kontatu, konta dezaket soilik etapa zehatz bat, ze etapa izango aukeratuko zenuken, hori da lehenengo galdera, eta bigarrena askoz laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Beraz, badakizu horiek direla gure galdera ofizialak, eta, karo, aurkezlei normalean ez dizkiogu egiten, baina gaur gonbidatuen aulkian zaude, eta beraz, egokitu zaizu, bietako bat erantzutea. Eta ze kurioso, beste aldean entzun dut, beste erantzuna, eta baina inoizen ez jarri nire buruan, ni zerango erantzungo nitzatek ez. Venga, funeralarena, ez dakit, etxean askotan itzin dugu hori buruz, eta ez dugu irudikatzen gure burua funeralak diren moduan, ez? Festa bat, izugarrizko karnabala, bukatu dela inauteria, baina, ez dakit, nien eiz egongo, edo nire harima hortxe jarrituko da, eta baina nik igual ez dut disfrutatuko momentu hortan, baina bai nahi dut, beste guzti jarraitzea gozatzen, ipuña kontatzen, musikarekin, dantzaiten, antzerkiten, paiasokeriak egiten, eta horrelako clown festa bat, ez? Izan naiz horrelakoren bat, adibidez, paiaso bat hiltzanean ospatu zuten horrelako zerbait, eta magikoa da, malko pilo bat ziren, baina beste koloreko malkok dira, ez? Eta, gustatuko lehizadeke horrelako festaren bat. Ederra? Baina, galdera bakarra erantzungo du. Bai. Aizu guk aukeran biak ematen dizkiegu gure gonbidatuei, eta bakarra aukeratzen dute. Pelikularena, benganin nahi dut. Bai, mesez. Laburmetrai bat egin, Imanolek zuzenduta, eta ikusten nola esnatzen nahi zen goizian sarrera prestatzen honean atorren ostegunero. Zeona. Hau jaialdia badator ez, iritsi da, nolabait esateko, ume horrek
dauka, Greta Thunbergen ikaragarri zuantza. Iguala da. Oraintxe gure eskaparatearen bestaldean entzuleok, hau, ez dakit entzule guztioi zenbaitetan kontatu dizuegu, baina asko zaretik, gero eta gehiago gainera, azken audientzia datuek, ez dakit, hori erakusten digute. Asko eta asko zaretela, eta beraz hemendik eskerrik asko eta besarkada bat Euskal Herri luze zabalean, eta mundutik ere, entzuten gaitu zuen hoi. Bigarren kafea Tolosako gure laborategitik egiten dugu, eta hemen kristalera bat dago. Hau, garai batean, erakusleio bat. Argazki denda eta laborategi bat izan zen. Horregatik laborategiaren hitza, badakizu lenguan goiuri, barkatu entzuleok nazten ari naiz, baina jarraitu dut. Badakizu lenguan nire joan bene egontzela, inautiritara parrandara etorrita bere lagunekin Donostiatik, 16 urteetan erabeia altu handi bat, eta ona sartu zenean zen, bai, behin Diegorekin, bera nahiarekin, hemen egon ginen, bai, honek izen du laborategia, eta etzan gogoratzen, klar, askotan kontatuko genuen, baina, zuk 10 urte zenitunean, behin bideodei bat egiten ari ginela, esan zen horako, osaba, zertzaude, irratiaren laborategian, eta goiuriri grazia egin zion, eta orduztik, gure laborategia izena du. Eta gatu zen hola begira, eta, igual sonatzen dit, baina, ja, ez dien urte pasa gure ikuspegitik, baina 16 urteko, gazte batentzako, 10-16, urte asko dira, ez? Hori, gure laborategia kristalera batez inguratuta dago, eta jendeak kaletik ikusten gaitu, eta gurtzen gaitu. Eta oraintxe geratu da, ume horrek zer izango zituen 5-6 urte. Bai, horreko zerbait. Greta Thunberg txikitan. Bai. Berdina. Bai, sekulako antzazuen, bai. Bueno, antza eta antzarra, guk behar dugu ipuinei hartu trantza. Eta Mai Gorostiaga Pozo kontatu beharko diguzu, aurtengo edizioaren, ez dakit, berezitasunak, xehetasunak, zein izango diren, ze urtero daude, batetik, nazioartekotasun hori, bestetik, urtero ere Euskal Herrian pixkanaka zabaltzen zuaztela, konkista txikiak egiten, lurralde berritara iristen, oso Gipuzkoan hasi, oso Tolosa inguruan hasi, oso Amarotza auzoan hasi, eta pixkanaka, hazi eta mundu mailatik kontalariak dakartzan jaialdi bat da, oso? Bai, eta zubiak erikitzen Euskalduna kanpora juteko ere. Horten adibidez, Kolombian egon gara, eta goin konbenio bat sinatu dugu, primizia handi bat, konbenio bat sinatu dugu Galiziakoekin, Galiziako Atlantika jaialdiarekin, eta Euskaldun bat jungo dela urten, hango jaialdira. Beraz, Amarotzen, Tolosa eta Ordizia dira jaialdiaren zutabeak, eta beraien inguruan, azken urteetan, 20 herritara iristen gara, ez? Aprobetxatuz, Ordizi eta Tolosako, indarra eta, eta babesa. Egun sueltok, dituzte gure kanpotarra, gure, gonbidatu internazionalak, eta saiatzen gara mugitzen, han eta hemen, atzo adibidez Arrasaten egon ginen, Estrella Ortizekin. Estrella Ortiz, jendea pixkat ezagutzeko, bera da Maratón de Guadalajara sortzailea, Maratón de Cuentos de Guadalajara. Da itzindari bat jaialdietan, nazioan, eta, ez dakit, itxasargi bat, beste jaialdientzako, izugarrizko movida da hori, 48 orduz geldirik ez ipuinak kontatzen, Guadalajara ospatzen ekainean, eta jun behar da, arean noizbait jun behar da. Eta hoi Estrella egon da gurekin, gaur egongo da Elgoibarren, bihar Hernani, larun baten Tolosan, iganden Eskoriatzan, gerturatu eta ezagutu Estrella Ortiz, ez dakit, erreferente puska delako. Eta hemendik estudiotik pasako dira Ifigeneia Kakridoni greziarra egon zan, guain dela 3-4 urte egon zan gurekin, eta errepikatzeo, eta horten, jake rodari zalek gara. Inigo bereziki, juntzela rodariren etxea ikustera. Aditua, Simone Negrin italiarra eta aditua rodarirekin etorriko da, eta eskatu diot pixka bat, tartetxo bat, eskeni rodariri buruz hitzeiteko. Ze ona. Oso gauza berezia da, ze gaur egun nik askotan esaten dut, ahozkotasunaren inguruan pixka bat badakigula, eta askotan esaten neurri handi batean, zuri esker, eta zuk gurera kartzen duzun energia, ahozkotasun energia horri, eta kontalarioi guztiei eskerez, baina Maik rodari gurera ekarri zuen momentutik, rodari zenbatetan agertu den nire bizitzan. Ez bakarrik bidaia hontan, askotan kontatu duela, ez? Idazle, musikari, pedagogo, espazio askotan, momentu batean rodari agertu da, eta gainera normalean jendeak hitz egiten dizu rodaritaz asumituz ziurrenik ez duzula ezagutuko. Eta oso kuriosa egiten zait, pixkat Bader-Meinhof, goiuri, pixkat.
Bueno, Mai Gorostiaga Pozorekin ari gara ahoz-aho jaialdiaren inguruan, ari gara aletzen pixkanaka, ona etorriko diren nolabait, protagonista horiek, kontalari horiek guztiak, aipatu dugu Estrella Ortiz, Gaztela Mantxatik, datozen datetan esaterako, Maider Altzela izan zen pixkan nolabait guztiari bidea zabaldu ziona, hau San Blas ermitan zerainen egin zenuten lana? Astelenen zerainen eta ze polita, Maiderrek ikastaro bat eman du, zerengo ikaslei, zerainen bai aurten helduentzako 2 masterclass antolatu dute Iñaki Carretero eta Orleta Kortazarekin, beraz formakuntza pedagogia, ez dakit, aurtengo esango genukela jaialdian hazin dela, ez dakit handitzen ari dela, formakuntza eta horrelako ipuin pedagogia edo, eta Maiderrek izugarrizko lan egin du bere ikaslekin, eta hor ikustean, ipuin tradizionalak antzesten inauteriko astelenen herrikoekin zerainen, eta oso polita iruditu zitzaidan gurasok gutxi gora bera jantzi edo mozorra bere seme-alaben berdina zen, ez? Osea, txiki batek egiten bazun lamiana, amak igual lamiana etortzen zela, beste batek igual Mateo Txistu eta Josabaren bat, Mateo Txistu irudikatzen ere, eta iruditu zitzaidan tribua edo herria egiteko ekimena ezinbestekoa. Horretarako dira ipuinak, ez? Eta aprobetxatuz, aurten formakuntza bombo handia eman dugu, foko handia jarri dugu gai hortaz, eta ikastaro pilo bat egongo dira jaialdean. Asko euskal kontalariak, ia guztiak, bigarren kafetik behin baino gehiagotan igarotakoak, beste batzuk niri zalantza sortzen diate, akaso ikusten dut hemen adibidez, Ifigeniak Kakridoni. Gurean izan da, Mai? Bai, ez da? Eta kantatu zuen. Kantatu zuen, hemen hori da. Hor zure gitarrarekin. Burura etorri zait, berare gurean izan zala. Greziatik aurten ere badator. Bera gogoratzen dago, naiz libre zaude tortzeko eta hori, berekin ziten, eta esatzen, aurten ere irratira jongo naiz, eta esan nion noski Ifigenia horrela esaten badidazu pasa garzara laborategitik. Ikusten ari naiz, martxoaren 3an hasiko dira bere emanaldia, egun batzuk lehenago etorriko da, ez da, Mai? Justo hortan, baina ostegun hortan egongo da, ez dakit. Nien aizen egongo zoritxarrez, baina moldatuko zaretearekin aritzeko. Orduan, laportuko dizugu gitarra. Bai, gitarra hori, Korean erositako gitarra hori, edon horrek erabiltzeko moduan dago. Tira, Maider Altzelai, Mertxe Izpurua, hemen badago, emanaldi bat oso polita, gertuko magia kale ikuskizuna, eta hemen elkartzen dira, beste euskal talentu mordu bat. Eneko Gutierrez, Maria Arandia, Asier Saizar, Oier Jurado, eta Beñat Zubizarreta, kondego zumei. Ze belaunaldi dakagu mago gaztekin Euskal Herrin. Garai baten 3 izen bat, Imanol Ituñokin egon nintzen, egon ginen izketan ez, pasaden astean, edo Azerkida mendi pasatakoa ebai, edo mago txandeno goratzen dugu, edo tor, hemen daude gazte batzuk, hiperpreparatuta, sarituak, eta gertuko magian aditua, ez? Ordiziko plazetan, ibiltzen bazara tabernaz-taberna edo terrazatan, eta gerturatzen bada mago bat horrelako ipuintxo magikoa kontatzeko, truko batekin edo, eta oso polita, ume gerturatzen dira Mai, eta hor gurasok eta daude, oso belaunaldien arteko ekimena da, nahi badezu jarraitzen duzu beraien atzean beste urrengo plazara juteko eta magia gehiago disfrutatzeko, edo bestela zuzure kuadriak ez daude, batean trukito bat, oparitxo bat, eta jarraitzen zara zeuriarekin. Ekimen, azken urteetan desente, ez urtero, baina igual 2 urtean behin antolatzen dugu ekimen hau, porque oso ondo funtzionatzen ordizin. Beraz, kontalaritza magia, nik hemen beste galderat egin nahi nizun, Mai, zalantza ez interes asko sortzen dizkit, sortzen dit, edo interes ezberdinak sortzen dizkit, ahozkotasunaren gai honek. Askotan Amerika Latina ipatzen dugu erreferente gisa, Kolombiak hor badu pisu espezifiko bat esango nuke, izatez, behin kontatu nizun, kolombiar batzuekin euri interesatzen zaien ahozkotasunaren gaia, eta izen pare bat botan izkien kontalari kolombiarrenak eta flipatzen zuten, nola posible zuk ezagutzea, gure Euskal Herri txiki horretan egiten dugulako horrelako jaialdi handi bat, lagun batek antolatzen du, eta hauta beste. Baina Euskal Herriak berak, zeipuin kontalari konzentrazio maila, honen inguruko, ez dakit, formakuntza, hausnarketa espazio, kriston pixua dauka, pentsatzen dut, nolabait ere gure hizkuntzarekin eta herri izakerarekin zerikusia duela, baina zuk aipatu duzu ez, zubiak eratzen ari zaretela atzerrira jotzeko,
Baina benetan badagolako esportatzeko talentu ikaragarri bat, ez? Bai, eta azken urtetan ere, izugurezko generazioa dago honekin ere, Itziarrek Alderen eskolari esker, arabazan formakuntza eta ematen dula, segurazkia osagoe bai, eta beste jaialditxok, ekimenak, sarako ikusi edo ipuingarria izango da Iruñan, edo beste ekimenei esker, ez? Eta bai egia da, utxune historiko bat izan zen, frankismo erdin, ez? Eta kontatzen ziren gauza, baina beste modu bat, eta 80 hamarkada nola, bapaten, agertu ziren gure dinosaurio maitagarrik, ez? Jose Mari Carrere, Koldo Amestoi, Itziarrek Alde, eta horrelako Peio Añorga, ez? Eta hoiei esker, pixkanaka berreskeroatu genuen, gure idatzi zegoen historioa, eta historioak, daukagun mitologia asko eragiten du, bai, esango nukela mantentzeko hainbesteko ondairak, hainbeste, eta badaude herri konkretu batzuk, un kasok, esatezu, nola da posible umek hainbeste ipuin ezagutzia herri txiki baten, ez? Eta bai, esango nukela momentu polit baten gaudela, galderak ezberdinak izango dira, hemendik aurrera eta guain nola sustatu behar ditugun baldintzak, eta nola eman balorea egiten dugun lanari. Azken minutuak egueldiko, pixkat puertolikeño jali naiz. Bani. Bai, eguerdiko 11etara heldu aurretik, eta galdera asko dauzkat, baina pixka bat zentratzen joan beharko dugu. Batetik, aipatu ditugu izen batzuk, Andrés Roldán, Kolombiatik, ez dakit, aipatuko dugu, esaterako Isabel Agirre Saro bere, bertan izango da, horten gurean izan genuen, Amaia Elizagoien, Perutik, Mar Amado, nazioartekotasun hori oso presente dago. Kubatik Aldo Mendez, Laizzer Kubarekin harremanetan izango gara, bihar edo astelenean, pixet Kubako egoerare gertuagotik ezagutzeko, zuzeu mai ere hariko zara, nolabait zestoako emanaldi horretan, eta bestelakoetan, aipatu dituzu Iñaki Carretero, Radio Rebelde izango da musika emanaldi hori eskintzen, programa, nik gero eta handiago eta luzeago ikusten dut. Sentsazioa da, edo gero eta manali gehiago ditu hau zaok. Gutxi horara pasaden urtego bezala, bai. Azken 3 urtetan, igual, guaindara urte, igual, 40 ekimena, azken 2 urte hauetan, 50 pasaden urtean, eta hau gutxi gora bera antzeko zerbait. Eta egia da, eta beti saiatzen gara, ekintza paralelo hoi, ez? Kontzertua, musika, txotxongilok, magia, ipuña zentroa da, ez? Edo honen inguruan murgiltzen gara, baino ez da bakarrik kontalalitza izango, beti gusta ezaigu aberasten. Eitzaldia adibidez, Euskal Narratzaien topaketa, por cierto, ez dugu aipatu. Kikea Monarri, zorionak, Kikea Monarri. Topatu nuen asteartean. Vale. Eta esan nion, aizu Kike, bide bat ez, kalabazaren zer, eta esan zidan, nire bizi guztian kalabazak jaso ondoren, uste dut prest nagoela sari hau onartzeko, eta pozik ikusi nuen, bai? Bai, nahi esan zidan urduri zegoela, eta urduri, karo, azken finean, itzaldi bat emango dula guretzat, kontalarientzat, porque bera aditua da, txistetan, formatu txikiko zeatan, Karrerek aipatzen zuela prentxaurrekoan, erreferente bat da kontalarikoentzako, porque guk askotan txiste bat sartzeko edo umorea iteko erderara daukagu joera edo eskema, eta Kikek izugarrizko lana egin digu, hainbeste urte eta urte jasotzen eta zabaltzen umorea euskeraz. Gure tribuaren berba zaintzari bat baldima dago, da Kikea Monarriz, eta horregatik kontalarien izenean, urrezko kalabazazaria zuretzat, Kike. Kikea Monarrizekin batera Idoia Torregarai, Peio Añorga eta Dorleta Kortazar izango dira, 10. narratzaien topaketan. Nero Sabari eskarrak emango dizkiot, hementxe ekarri dit inauteritan atera genuen argazki baten impresioa. Anaia Rusian izan zuen, duela gutxi galdu zitzaion, eta hil zitzaion, eta argazki hori bera, nerekin nik Rafa Gorrotxategiren disfrazea egin nuen, eta inauteritako oroitzapen ederra hauxe, 2026ko inauteritakoa. Eskerrik asko, efortu? Vale, bestea Rafa Gorrotxategiren zako. Eta Mai Gorostiaga Pozo 11etarako oraindik 2 minutu baditugulako, urrezko kalabaza sariak aipatu ditugu, aipatu dugu musika, aipatu dugu nazioarteko ordezkaritza hori,
formakuntzak aipatu ditugu, ze falta zaigu azpimarratzeko? Ez dakit, oraindik lekua dago apuntatzeko lehiaketan, ordi izan iten da, narrazio lehiaketa urtero, epea bukatuko da horrengo ostiralean, jarri gurekin harremanetan, intujaiabildua@gmail.com, izena eman eta kontatu ipuin bat. Ez dakit, oso esperientzi polita da, bai, ez? Holtzaratu eta historio bat kontatu, hau irekia dago edonorentzat, ez? Eta ez dakit, nik uste dut herri batek partekatzen baitu historioak eta elkarbanatzen badu, barrun daukana, herria beratxa da. Mai Gorostiaga Pozu esango nizuke eskerrik asko eta laizter arte, baina esango nizut eskerrik asko eta itzuli zure olkira, mesedez. Mi esker zuei jarraituko gara, aste bat, txiki bat egiten. Bai, joango gara xehetasun guztiak, astero, gurera ekartzen eta protagonizetako batzuk ere gurean izango ditugu entzuleok. Batzuk musika egiteko ere etorriko zaizkigu, baina gehienak kontalaritzaren inguruan hausnartzeko. Ilargia erdian eta zo goruz begira zure keia eskuetan putzada bat. Entzuliok eta goizeko 11ak bueltan ditugu, beraz, lauteiatu hau beste momentu batean entzun beharko dugu eta bagoaz segituan gure estudio zentraletara ordukoaren bila, Lander Martínez lankidea antxe dugu eta Lander, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzule guztioi. Aman komuneko mobilizazioa egingo dute Tubos, Reunidos eta Maderas Jodio enpresetako langileek. Amurrion, lehen enpresan 100 lagun kaleratu nahi dituzte, bigarrenean 35 kaleratu zituzten jada. So Saiaraldea plataformarekin batera eskualdeko herritarren zati handi baten babesa lortzea espero dute. Bilantegiak kokatzen diren kuadriak kolpelatzak jaso ditu azken urtean. Horren adibide da, Balbospain Guardian eta Glavista bezalako enpresa handien itxiera. Bestalde, Osakidetzak ebakuntza kirurgikoetatik, amputazioetatik eta abortuetatik eratorritako gorpuzki ezarduratzeko araudia berrikusiko du. Iragarpena Euskal Herria Bildu Kotseiaren 6ean aurkeztu zuen ekimen parlamentarioaren berdina da. Gaur egun, gorpuzkien kudeaketaren gastuak pazientek edo haien familiek hartu bat dituzte beren gain. Honeen baitan, Euskal Herria Bilduk legez besteko proposamena aurkeztu zuen dekretua berrikusteko eta aldatzeko. Alderdi soberanistak proposatu du gastua Osakidetzak bere gain hartu behar duela. Ekimena legebiltzarreko osoko bilkurara heldu aurretik, Alberto Martínez Osasun sailburuak arartekoarekin izan duen bileran iragarri du araudia aztertzeko konpromisoa hartu duela. Euskal Herria Bilduk iragarpena baikortasunez jaso du. Proposamen honen abiapuntua 2023an dago, Osakidetzak anputaturiko gorpuzki zati bat garraiatu eta erraustera behartu zion paziente baten kasuagatik. Eta pertsonen legez kanpoko trafiko kasu bat ikertzen ari da Ertzaintza Donostian, udaltzainek ihes egiten saiatu zen furgoneta bat geldiarazi zuten. Asteartean jatorri asiarreko hainbat pertsona zioaztela bertan. Lehen ikerketaren arabera, pertsona horiek hainbat ordainketa egin omen zituzten herrialde desberdinetatik leku aldatzeko. Gelditzen saiatzerakoan ihes egin zuen furgonetak eta azkenean Gipuzkoa hogei errepidean lortu zuten geldiaraztea. Furgonetan hainbat pertsona zioa zen eta horietako batzuk ihesi atera ziren. Ondoren, Ertzaintzaren patruilek aurkitu zituzten hiritik alde egiren saiatzen ari zirela. Une hartan guztiak dokumentaziorik gabe zeudenez eta egindako lehenengo ikerketen arabera pertsonen legez kanpoko trafikoaren ustezko kasu baten aurrean egon zitezkeenez ertzain-etxera eraman zituzten ikerketa abian jartzeko. Eta Gabriel Rufianek Espainiar provintzia bakoitzeko zerrenda ezkertiar bakarra aldarrikatu du boxi aurregin alizateko. RZ-ko hautetxiak onartu du beldurra duela hurrengo hauteskundeen ostean etor daitekeenarekin. Yo tengo miedo como demócrata. Yo soy catalán, soy independentista, soy republicano, soy progresista, pero yo tengo miedo. Quizá porque soy muy consciente de lo que viene. Muy consciente. Y lo que viene no es lo de siempre. No es la alternancia política de siempre. Incluso sana. De izquierdas, derechas, ¿no? No. Lo que viene es salvaje. Esan du boxi probintziek guztietan irabazi nahi diola, baina horretarako ez duela zentzurik. Hamalau hautagaitza ezkertiar egotea berdina ordezkatuz. ¿Qué sentido tiene que 14 izquierdas representando lo mismo nos presentemos en el mismo sitio? Astearte honetan Madrilen egin duen ekitaldian berretsi du Euskal Herria Bildu benega eta konpromisek emaitza onak izango dituztela, baina horrek ez duela ezertarako balioko Santiago Abascal barne ministro bilakatzen bada. A Bildu le va a ir de puta madre. Al BNG también.
¿A Compromís? También. ¿A nosotros? No lo sé. A la gente... ¿Pero de qué sirve? ¿De qué sirve si Abascal va a ser ministro del Interior? ¿De qué me sirve a mí llegar con 10 o con 11 o con 12 diputados al Congreso si Abascal va a ser ministro del Interior? Provintzia bakoitzeko zerrenda ezkertiar bakarraz gain Rufianek gutxienekoen programa bat izango duen alderdi arteko koordinazio talde baten osaera proposatu du. Sara Santaolalla moderatzaileak galdetu du nork izango lukeen demarkazio bakoitzean nor aurkeztuko litzateken erabakitzea, baina ez du erantzun argirik jaso. 11:04 ditugu, ez dugu bestelakorik aipatzeko errepideetan, ez da arazorik uneotan, beraz seinalea bigarren kafeko lankide itzuliko dizuegu, gero arte. Eskerik asko Lander Martinez, guk aurrera egingo dugu entzuliok, eta bai eguerdiko 12:00 informazioaren ari helduko diogu berriro hementxe naiz irratian. Aurrera goaz, esan da bezala, eta segituan, gure hurrengo gonbidatu aurkeztuko dizuegu. Naiz irratian, bigarren kafea. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperluze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldika. Guk, asteazkenero, elkarrizketa akustikoak egiten ditugu, gonbidatzen ditugu. Bidean gaur berriz, abesti berri bat idaztekotan, haztuko ez dugun ura. Bai, Goiuri, guk astero entrevista akustikoa egiten ditugu, baina gaur ez da asteazkena, eta gaur ez gara musikari batekin hariko. Ez da musika asko maite duen, ez bentsa. Estan neren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Orduan beste gauza bat kontatuko dizuet. Gure hurrengo gonbidatua azkeneko zetorri zenean, kontatu zigun antzerkiaren bidez mundu hobe bat amestu daitekeela. Azken hilabeteetako albisteak irakurtzen jarrita mundu hobe baten beharra geroz eta presazkoagoa dela, iruditzen zaigu guri beraz, argi eta garbi esan dezakegu, antzerkiaren bidez mundu hobe bat amestu badaiteke, antzerkia behar dugula bai edo bai. Eta antzerkiaren beharra dugunez, horretan 20 urte daramatzan Lorena Arangoa gonbidatu nahi izan dugu gurera, bigarren kafea hartzera. Egunon, Lorena? Kaixo, egunon. Jarraitzen duzu sinesten antzerkiak mundu hobe bat amestu dezakeela? Sinisten bai, geroz eta zailago ikusten dut ere. Zaila dau. Haze giroa daukaguna, eskerrak, batzuetan, antzerkiaren bitartez, adibidez, edo lehen kontatzen genuen, ipuin kontalaritzaren bitartez, baditugun arnasgunetxoak eta badugun, esperantzarako bidea. Zer modu zaude, Lorena? Ongi, oso ongi, egia esan. Kafe bakarrarekin, beti zuekin hitz egiten dudamako itzan, kafe bakarra. Osea, ongi datorkit bigarren kafea. Bueno, egunon, Lorena. Kaixo, mai. Guendala gutxi egon zara estudioan genuen errepaso bat zure obra guzti eta guzti hori, baino gaurko aitzaki argi dago, ez? Larun bat honetan, hitzordu potente daukagu, Donostiko Lugaritzen, El Paraíso de los Rotos ikuskizunarekin. Zer ikusiko dugu, zer dago horren atzean, zuzendaritza, prozesua, badakit, ez dakit, bitxikeri bat dela, ez?
Bai, bueno, prozesu potentea izan zen, urte bateko prozesua, Pep Bilarekin montatutako historia bat da, eta orduan, bueno, hilabetero joaten ginen astebetez Gironara, hanberarekin lan egitera, eta egia esan oso prozesu politia izan du da, nekagarria ere bai, eta gogorra, ze nahiko galduta ibili gara prozesu guztian, da, bueno, berak argi utzi zigun lehenengo egunetik, hori, esan zigun, bueno, yo estoy muy acostumbrado a estar perdido, o sea que acostumbraros. Aipatzeko agian, bueno, nik egin dut pare bat aldiz ikastaro bat berarekin ez, kurso de imbecilidad, ez? O sea, bai. Ematen du cada un bufoneko ikastaroak, eta beti ikuspuntu oso kurioso batetik, ez, galduak, beti galduak, eta beti, ez dakit, zaplasteko bat bezala da berarekin ikastarokitea, ez? Bueno, itxegin dugu, aspertzearen garrantziaz, ez? Aspertuta nago, bueno, ikasi, aspertuta egoten, agian ikasi behar dugu, baita ere. Eta imbezilak izate. Bai, galdua izatearena nik uste importantea dela ongi eramatea, bueno, behintzat ez amorruarekin eramatea. Claro, alako prozesu batean zerotik hasten zehala, eta oso ongi ez dakizula ere kontatu nahi duzula, nola kontatu nahi duzun, egia da, bueno, oso galduta sentitzen zarela, baino frustrazio hori kenduta, galduta egotearena nik uste oportunitate bat dela ere, gauz berriak lortzeko, ez? Da, interesgarria da. Bai, gainera, bueno, azpimarratu behar, bai, Patxilarrearekin batera holtzan, lan askotan Patxi egonda zure atzean, edo zuri zuzentzen, edo kanpoko begiradara ematen, eta biak batera holtzan beste opari bat. Bai. Patxi, bueno, nik Nafarroko Antzerki Eskolan ikasi nuenean, bera nere irakaslea izan duzen, eta gero nere lehenengo clown bakarrizketa egin nuenean, bera izan duzen zuzendari bezala, eta, bueno, egia esan eretzako opari bat da, Patxirekin eszenatokian egotea, bueno, nik uste ere berarentzat oparitxo bat naizela ere bai, baino egia da, bai, tanden politia egiten dugula, eta da energia oso potentea sortzen dela, bai. Eta seguro nago, eta kanpotik behi da, ez dakit, inbidia, Lorena bezalako artista puska bat, Patxilarrearekin eta Pepilarekin, zego ez dakit, baina ni entxala hortan parte hartuko nuke gustu handiz gainera. Bai, bueno, osea, politia da, bueno, nik uste, lehen esan dizuedan bezala, galduta egotearen horrekin, nik estrenatu genuen egunean, Gaiarrantzukian estrenatu genuela Iruñean, hola nahiko leku potentea eta holare bai, niretzako behintzat, ni bukatzerakoan sentitu nuen orduan ulertu nuela obra. Estrenaldia bukatzerakoan. Begira. Eta bai, oso potentea izan du zen, pentsatu nuen lehenengo gauza bukatzerakoan, esan, hostia, que cabrón el Pep. Ez, hazen nolako movida montatu duen, eta bai dela historia bat eramaten zaituela, eta, bueno, pues, goiti behera baditu momentu oso potenteak emozionalki, eta oso momentu divertigarriak ere bai. Baino ez da jiji jaja ibiltzeko obra bat, baita ere, barre egiten duzu, baino bai barrutik zerbait mugitzen dizun zerbait da, bai. Bai, potenteagoa edo, bueno, ez dakit nola esan. Eta, bueno, azpimarratzen dugu altzea, baina zu ezara galtzen, Lorena? Ez dakit, pentsatzen de Milagros eta Valentina jarrituko direla hortik, edo Aranburgo itiarrak, edo zure abentura holtzaratzen jarrituko zuela, ez? Bai, gainera orain, bueno, daukagu proiektua, Milagros eta Valentinarin bigarren prozesu hau hastea, ze historio dituen orain Milagros eta Valentinak, eta hori, ze ateatzen den. Bueno, bukatzeko benga gonbidatu jendea lugaritzea juteko larun baten. Bai, neri kriston ilusioa egiten egitola Donostia, importantea bezala iruditzen zait, Donostia. Nera maioan behar do, osea, que pentsa, ze importantea den. Osea, que bai, gonbiatzen zaituzet, bai, ze egia esan, osea, ez da nerea delako benetan, porque jende guzti esaten ari da, oso obra potentea dela, eta merezido ikustea
Ze, bueno, pertsonai hauek ere galduta daude munduan, baino, bueno, nolabait obra hontan zerbait deskubritzen du beretaz eta beraien historiataz eta politia da hoik laguntzea. Ze modu ona jendea gonbidatzeko, Nere ama etorriko da, beraz, zuek ere etorri. Nere ama nere mundu da gauz importanteina da, osea que... Ba, Lorena, bajo jarraitu galtzen, sorkuntza prozesuetan, que zurekin galdu nahi gara. Eskerrik asko, abixatuko izuet. Mila esker. Zaindu asko. Venga, jo. Entzuleo goizeko 11:14 minutu oraindik gauza asko kontatzeko eta orain bai Goiuri kontatu beharko diegu entzulei mundutik egiten diren bestelako elkarrizketa akustikoen inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Here at High Sierra Music Festival, and we're going to play a song that was actually written by the Bee Gees called To Love Somebody. Asteazkenetan elkarrizketa akustikoak egiten ditugu bigarren kafean, etortzen dira musikariak, moldatzen dugu gure laborategia, goxo jartzen dugu, argiak itzaltzen ditugu, gure lanparatxoa jartzen dugu musikarien alboan, eta bideotxoak grabatzen ditugu, gero zuek gure sareetan edo gure webgunean ikusteko modukoak. Eta noizbait, horrela musikari gonbidaturen batek esan izan digu, honek hau izango da nire Tiny Deska. Eta orduan pentsatu dugu, hitz egin nahi dizuegula, munduan zehar dauden beste elkarrizketa akustiko batzuetaz. Zalantzari gabe honenak gureak dira. Hori, ez dago hemen zalantza izpirik. Baina, egia da, gurera ez direla etortzen mundu guztiko musikariak, gu Euskal Herriko musikaritan noia herritzen gara, berez, kontatu nahi dizuet, zede montre den Tiny Desk, adibidez, aipatzen digutenean musikariek gure Tiny Desk propioa dela hau, zer den Tiny Desk, baina baita ere, Tiny Desk baino, Tiny Desk bezain ospetsuak ez diren beste batzuk ekarri dizkizuet. Entzuten ari garen hau, adibidez, Jam in the Band proiektuaren ataletako bat ezagin musikariek nola izena duten momentu honetan, baina Jam in the Band entzuten ari gara. Zer da Jam in the Band? Eguzki energia zelikatzen den eta mugikorra den estudio bat da. Hobe esan da, estudio horretan grabatzen dena erakusten digun YouTubeko kanalaren izena da Jam in the Band. Nola jaio zen proiektu hau? Abokatu bulego batean. Hemen de Revivalists ari gara entzuten. Jam in the Band berezi batean, Gero kontatuko izu zergatik.
Bueno, esaten ari nintzen bezala, abokatu bulego batean sortu zen proiektu hau. Jake Kotler, abokatua, bere Venice Beacheko bulegoan zegoen 2011an, Kalifornian. Antxe egiten zuen lan, 5 egun, 8 ordu, eta Tennesseeko Bonnaroo musika jaialdirako planak egiten ari zen, bere 2 lagunekin, Dave Bell eta Luis Piquekin. Furgoneta bat alokatu nahi zuten jaialdira joateko. Jaialdiaren 10. edizioa zen eta besteak beste Eminem, Arcade Fire, The Black Keys eta My Morning Jacket ziren jotzekoak jaialdi hartan. Halako batean Jakeek esan zuen, ez dut furgoneta alokatuko. Erosi egingo dut eta are gehiago esango dizuet. Lana utziko dut. Bere lagunek esan beharrean zutxoratuta zaude, esan zioten, oso ondo iruditzen zaigu dena. Lanaldi egun horren amaieran, uko egin zion bere postuari, eta berak esaten du epifania bate izan zuela, eta orduan furgoneta erosi zuen, kontzertutxoak antolatzen hasi zen furgoneta horren barruan, eta YouTubeko kanal bat iriki zuen. Gaur daño, 800 emanaldi baino gehiago eskaini dituzte. Wyclef Jean, Gary Clark Jr., Phil Lesh, Good Grave, G. Biops, eta amo bezalako talde eta bakarlariekin. Love somebody, to love somebody, the way I love you. Bueno, berez, 3. furgoneta da, oraingoa. Furgoneta pixkat, furgoneta barra autobus izango zen, ez? Bai, bueno. Pixkat handia ez. Furgoneta da, Kizu furgoneta puxka da, Bai, Jakeek esaten du lehenengoa txatarra bat zela. Kalifornia eta Texas arteko distantzia gidatzea lortu zuen jaialdi batera joateko, baina hueltan saldu egingo zuela erabaki zuen eta polizia bati saldu zion $300 truke. 2. furgoneta bate erosi zuen, baina istripu bat izan zuen eta zirkulazioatik kendu behar izan zuten. Eta gaur egun dutena, askoz modernoagoa da. Solar Universe konpainiak berea bezalako ibilgailuentzat berariaz diseinatutako eguzki panel sistema bat oparitu zien, eta horri esker, edukiak grabatzeko behar duten energia elektrikoa izan dezakete. Hoxe da, Jam in the Van. Horregatik izena du Jam in the Van, van furgoneta delako, eta jam sesioak, kontzertua furgoneta batean. Hori da? Jam in the Van. Eta berez jendeak pentsalezake, leku arraroa dela, nolabait kontzertu bat egiteko, baina batetik, ibilgailuak nahiko leku ona dira musika egiteko, alegia refleksioa galtzen dutelako, inoiz, akaso entzungo zenuten, audio bat grabatu behar duzunean txukun xamar, ez da egit, guk irrati giroan eta musika giroan, da gauzabek oso kezkako ditugu beti, baina, ibilgailua leku ona dela, kotxe barrua, eserlekuen tapizeriak eta asko xurgatzen duelako erreflexioa, reverberazioa eta eta furgoneta hauek, gaur egun 3. ibilgailu honetan tratamendu akustiko pixka bat badaukate, eta, gauzek sonatzen dute, entzuten duzen bezala, oso ondo, badamen berezitasun bat, eta da, hain zuzen ere, gaur aipatuko ditugunen artean, da mikrofonia babesletza duen proiektu bakarra. Audioteknika etxeak oso mikrofono eta entzungailu, bozgorailu marka ezaguna da, batez ere entzungailu eta mikrofonoetan ezaguna, babesten du Jam in the Van, eta hasieratik beraiek izan dira eurekin, baina paradoxikoa da, justu gaur aukeratu dugun de Revivalisten bertsionetan, ahots mikrofonoak nik ez dudara uste audioteknika direla. Beste guztietan, egia esan ikusi ditugun guztietan, eta audioteknikak babestutako kontzertuak dira, eta oso garbi dago, baina kasu honetan, eta ez dakit oso ondo zergatik, pentsatzen dut taldeak berak baduelako bere babesletzaren bat, eta hor talkaren bat sortu dela, ez dakit mikrofono horiek bintzat ez dira audioteknika etxerenak, diafragma handiko mikrofonoak erabiltzen dituzte, horrek ere erakusten du lekua akustikokia kondizionatuta dagoela. Gero ikusi ditugu beste batzuk mikrofonoek justu espazioaren refleksio eta reverberazio hori ekiditeko funtzioa betetzen duten gehiago eta bilatzen diren mikrofono konkretu batzuk. Baina kasu honetan kondensatoreko mikrofonoak asko erabiltzen dituzte Jam in the Vanden eta kasu honetan ikusten ditugu The Revivalisten kasuan justu audioteknika markakoak ez direla. Baina hori ez dakit, ezin izan dugu argitu behintzat, baina kuriosoa da, nola, gero aipatuko ditugu beste batzuk, eta mikrofonia nahiko gauza xeleber bihurtzen den, eta jendeak jakin nahi izaten duen, zerkin grabatzen dute hau, eta nola,
Gero kontatuko dizuegu bigarren kafearen inguruan ere sekretutxoren bat, baina kasu honetan, kuriosoa da, Jam in the band, In the band. Ez oso zaila egiten zait esatea Jam in the... Jam in the band. Bai. Hala, jama furgonetan. Bai, Goiuri, kontzeptu ulertzen dut, baina esatea Jam in the band oso zaila egiten zait. Nik ezagutzen du proiektu antzeko, ez daukaz ikusirik, baina da Big Bang Science, Big Bang Zientzia, dago talde bat, katalanak direla, eta juten dira furgoneta batekin, zientzia monologo humoristikok egiten, herri eta formakuntza, eta zientzia zabaltzeko nahian, estanda komedirekin, eta bakarri daukalkerrekin, ban. Hauek ere, jamin de bandekoek ere egiten dituzte bakarrizketak. Hala, gure elkarrizketa akustikoak musikarienak izaten dira, baina hemen proiektu honetan webgunean kuskusatzen baduzu eta batuko dituzte baita ere, bakarrizketak ere egiten dituztela furgoneta autobus honetan, beraz proiektua oso ondo doakio Jake abokatuari, eta azkenean lan guztiarena etzen gainera bakitxarra izan. Tira, hau proiektuetako bat esan da bezala, Jam in the Van, baina baditugu beste batzuk. Nolabait, nazioartetik estatu mailara edo nolabait etorrita. Bat furgonetan, nahi fatu dugun oraintxe, eta beste bat, balkoi batean. Hemen denontzako daukagu egun batean, Madrilen, Pez kalean, 2 lagunek etxeko balkoira kantatzera irtete erabaki zuten. Lolak eta Marinak proiektu musikal bat partekatzen dute, eta duela urte eta erdi inguru emanaldi txiki bat improvisatu zuten 3. solairuko, beraien etxeko barandatik. Zerbait esponteno izan zen, pretentziorik gabea. Hala ere, asko handiagoa zen zerbaiten txinparta piztu zuen egunark. Horrelako kale jendetsu batean, oinezkoak gelditzen hasi ziren. Gorantz begiratzen zuten, batzuek mugikorrarekin grabatzen zuten, beste batzuek entzun besterik ez zuten egiten, baina denok argi zeukaten zerbait gertatzen ari zela balkoi hartan. Sortu zuten ustekabeko konexio une bat, eta handi gutxira istorio bat igo zuten Instagramera. Eta galdetu zuten ea jendeari gustatuko litzaioken balkoitik saio gehiago egitea. Erantzuna baiezkoa izan zen, eta ordutik kontzertutxoak egiten dituzte balkoi horretan. Bitxia bihurtu da historia hau, ze normalean ez dute iragartzen noiz egingo dituzten, ez? Balkoiko saio hauek, eta antolatzen dituzte, egiten dituzte, eta bizilagun baten etxera joaten dira grabatzea, ze grabatu egiten dituzte. Eta horrela, beraiek esaten dute, lortu dutela komunitatea egitea baita ere, ze bizilaguna ez zuten ezagutzen, eta orain bai ezagutzen dutela, ze, claro, nola grabatzeko bere etxea behar zuten, bizilagunaren etxea behar zuten, horrela ezagutu dituzte bizilagunak, eta ondan, orain, balkoian, sekulako festak antolatzen dituzten normalean, xumeak izaten dira egiten dituztena, baina beste batzuetan aprobetxatzen dute, festa egunen bat, ez? Madrileko festa egunen bat, eta hor egiten dituztenean, orduan bai jende gehiago pilatzen dela, baina balkoitxo batean grabatzen dituzte, eta gero, sareetan elkarbanatu, iruditzen zaizue. Oso goza ona, eta egia da, nik uste gaur aipatuko ditugun formatuetatik edo, kontzertu sentsazio gehien duena dela, batetik azpian jendea dagoelako, eta bestetik, jotzeko modua ere ez dagoelako hain pentsatuta nolabait ez, ez daite estudiotxo batean bideoa egiteko edo, grabatzen dute bideoan eta elkarabanatzen dute eta eduki bat dago, baina ideia originala bada oso kontzertua joko dugu balkoian eta gero bihurtu da eduki, nolabait esateko. Eta uste hor badagoela alde bat, ez? Gero aipatuko dut Tiny Desk, aipatuko ditugu beste batzuk, kasu honetan, zuzenekoena esango nuke, hau dela. Zuzenekoena, hau dela. Zuzeneko kontzertu baten energia edo parametroak gehien mantentzen dituenak. Eta ere gehiago, hasi naiz frikismoetan eta jarraituko dugu entzuleok, baina mikrofonai erreparatuta ere zuzeneko mikrofonekin egiten dute. Shure SM418, mikroklasikoena, norbait jendeak ulertzeko bertsolariek kantatzeko erabiltzen duten mikroborobil hori,
dira munduan gehien erabiltzen den mikroa, bueno, Europan gehien erabiltzen dena, Ameriketan Sennheiser zaleagoak dira kasu askotan, baina bai, asko erabiltzen den mikroa, eta kontzertu gehienetan ere ikusten diren mikroak, eta bateria mikrofonatzeko ere zuzeneko mikrofonia, hor Newman KM 184 diafragma txikiko kondensadoreak, bueno, nahiko estandar egiten dute dena, berriro diot, niretzako oso kontzertu kutsua duelako, bai. Beraiek esaten dute, Marina eta Lola dira sortzaileak esan bezala, eta beraiek kontatzen dute, gustatzen zaiela adibidez moto bat pasatzen denean, azpitik, eta entzuten denean, moto bat joan dela, ez dutela gero, ez dute garbitzen. Eta horrek ematen diola, xarma, eta berak esaten dute batzuetan ere entzuten dela bizilagunen bat izketan, ez? Eta ari zara entzuten abesti bat, eta batean, bideo batean entzuten da gizon batek esan duela. Joan zara alabaren bila eskolara? Eta hor dago, bideo horretan dago, hori delako xarma, ez da? Eta niri polita iruditzen zait, baina bereziki proiektu honetan, benetan politena iruditzen zaidana da, auzoa egiteko balio izan dietela, ez? Malasainan grabatzen dute, esan bezala Pezkalean, Malasaina oso modan dagoen auzo bada. Auzo gentrifikatua da. Eta orduan, bertan bizi-bizi, etxe asko badira etxe bizitza turistikoak, beste asko alokairukoak dira, eta orduan, jende asko joan egiten da eta etorri egiten da, hueltaka ibiltzen dira, eta orduan balio izan dietela beraiei oso egiteko, eta hori iruditzen zait, benetan oso ederra, eta... Ze poetiko ez, turistifikazio, eta hori hau bai da benetako balkonin, ez? Ze hora bai, hauxe da balkonin bai, oso polita. Odia aburrirme, vaya donde vaya. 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 Hau izan da El Balkon, kuskusiatu baita ere sareetan, eta ipatu dugu bat badela furgoneta batean egiten dena, beste bat balkoi batean egiten dena, eta beste bat laborategi batean egiten dena. Zeguk hemen, esan dizudan bezala, noiz baita ipatu izan digute, egiten ditugula gure elkarrizketa akustikoak badirela, ez? Euskal Herriko Tiny Deskak, Galizian ere, badaukate Galiziako Tiny Deska edo Galiziako elkarrizketa akustikoak. Enbilo izena du proiektuak, eta galiziar artista berriek folk glitch edo indie generoko musika interpretatzen dute, besteak beste, baina bereziki genero horiek YouTube edo Instagramerako egindako set lehunduetan. Atzean zer agertzen da, liburuak, liburutegiak estenatuki gisa, xarma berezia ematen dio guztiari, eta orain milaka lagunek ikusten dute Enbilo proiektuaren edukia, eta bihurtu da nolabait, Galiziako artista berriak ezagutzeko erakusleio bat, eta beraiei esaten diete Tiny Desk Galiziarra direla, guk esango dugu, elkarrizketa akustiko galiziarrak direla. Aquí nadie está a salvo de culpa ni se disculpa. Pentsa, Xeira eta Kamaino, gurean izan ziren biolin, akordeoi eta kantu, pandero, blooper horiekin joan den urtean, galiziarrak dira, ziurrenik pasatakoak izango dira edo pasatzeko izango dira. Eta izango dira Euskal eta Galiziar Tiny Desk egiten akaso lehenak. Begira, ze polita. Galdetu behar diegu. Lenguan Sabela Kamainorekin izketan aritu nintzen, akordio orkestrarekin Galizian joko dugulako, eta galdetu behar dietea inoiz egin duten horrelakorik. Pixka bat kontzertuaren joera horretara eramanda ere, esango nuke hau dela pixkaia hibridoagoa. Badago pixkat kontzertu sentsazio hori, zuzenean banda ondi xamar bat eta bar, baino pixkat gehiagoia eduki hori nolabait bilatzen, ez? Nola esango dugu, sareetarako, elkarbanatzeko bideoak pixkat pixua hartzen duen zuzeneko bat da. Eta hemen badaude mikrofon oso zuzeneko tipikoak, SM58 deipatu dugunak, baina badaude dagoeneko bilaketa batzuk lekuari egokitzeko. S Electronics mikro adibidez, hiperkardioidea dela, eta pixka bat zeharkako flauta harrapatzeko aukeratu dutena. Pintzako mikrofonoak akordeia hartzeko. Pixkat, Euskal Tiny Desk bagaragu eta hauek galiziarrak,
badago zerbait Tiny Deskarekin egiten ez duguna, eta da euren mikrofonia estiloa jarraitu. Gero hontaz ere hitz egingo dugu, baina tira, hementxe ikusten ari gara, Galizian egiten dena. Oso bigarren kafe iruditu zait, zen maleta zaharrak dauzkate aurrean, marrazkitxo batzuk atzean guk ere hemen marrazki batzuk dauzkagu, kafearen margoak, eta iruditu zait estetika polita dela. Agian kolaborazio bat egin behar dugu. Bai? Beraien saretan jartzen dute, parte hartu nahi balin baduzu, sesionezen bilo abildua gmail.comera idatzita, proposamena bidali dezakezula, beraz. Agian zerbait egin behar dugu beraiekin. Bideo ugari dauzkate, astero esan bezala bat igotzen dute, eta aizu, nik uste dut, bi laborategi hauen artean badagoela hemen harremantzeko aukera. Baina badaude gero famatuagoak diren beste batzuk, adibidez, Gallery Sessionrak, hauek oso ezagunak egin dira azken aldian, eta gaur egun garrantzi berezia hartu duen proiektu bat da Gallery Sessions, edo euskarara hitzez itzulita galeria saioak. Aipatutakoen antzera artistek musika zuzenean erakusten dute Gallery Sessionetan. Kontua da, oraingo honetan, protagonistak erakusleio argiztatu moduko batean sartzen direla abesteko. Acid Housen egiten dira Bartzelonako El Poblenou auzoan dagoen bulego batean. Eta esan bezala erakusleio bat da, argiekin jarrita dagoena, eta bertan grabatzen dituzte. Ikuskizun mota honetan gehien parte hartu duten artistak, batez ere musika urbanoa egiten dutenak izan dira, ez? Trueno, Nati Peluso, edo Dei Bost dira, aipatu hitzak egun batzuk. Benjartari gara entzuten. Gurera gerturatuta musikari napar ugari aritu dira, Amaia Romero, Natalia Lacunza, edo Benjart, horixe erakutsiko dizuego. Ponga pegas, no ponga multas, ponga el culo, recoja las mierdas de las vecinas que son sus jefas. Pero a la derecha, camino derecho, me imita derecho, ladra un chihuahua para hacerse el fiel, saluda a su padre, no oigo respuesta, mi perra es tan buena, me mira con pena. Le digo hasta el cero, que estás en su cel. Le digo no muerdas, tú porfa no mueras. Mea en su acera, ladra en su puerta. Yo te cuido a ti, a Chihuahua una jueza. Mi perro es un perro, la suya es marquesa. Mi perro no ocupa, allanando su verja. Chihuahua es comprada y no tiene ni idea. Y no se imagina, mamá para ir presas. Chihuahua no sabe, existen perreras. Chihuahua de mierda. Hau oso ezaguna egin zet, Benjarten abesti hau batetik, abestia ona delako eta oso mezu interesgarria daukalako eta oso metafora interesgarria erabiltzen duelako, txakurren bidez klase borrokaz ari delako, baina baita ere bere irudiaren gatik, ez pixka bat joan zelako, santezakegu Rosaliaz mozorrotuta, bere ihie luzeakin, txirikordekin eta horrela moteroz jantzita, pixka bat Rosalia estiloan joan zen eta oso ospetsu egin zen zan bezala, espetxu egin dira orokorrean Gallery Session hauek, erakusleio batean grabatzen dituzten bideo hauek. Que tengo es más cero y que en el banco haya más cero no puede cambiar. Aunque me haga facha como Sabina, que me haga viejo como los viejos. A la izquierda echo un cero, que frío un castero, madruga cajera, me roba la cartera. Esango nuke orain arte ez duela inork euskera zabestu, Gallery Session zentan, beraz, hori izan daiteke urrengo erronka ea gonbidatzen duten norbait euskeraz abestera, katalanez bai, abestu zuela Julietak uste dut, beraz, ea usartzen diren euskerarekin, baina tira, iritsi gara bai jo? Bai, eta hemen ere berezitasun bat, Gallery Sessionen nortasun agiria da Sennheiser MD lau bat mikrofono gris luze hori irrati estudio askotan ikusi izan dena,
irurogeita hamarkadako mikrofono bat da, guk gure entrevista akustikoetan ere, baino gehiagotan erabili dugu, egia esan hor aldaketak eta izan ditut, batutan joera bat, bestea, baino lau bata mikro zoragarri dotorea eta ona da, eta badu berezitasun bat, hiperkardioidea dela, eta beraz, ahoaren aurrean olabait jarrita, asko mugatzen duela kanpotik datorrena. Bere kaptazio esparrua edo da oso estua. Torrek egiten du inguruko zarata edo ondo egokitu gabeko aretoetan, nolabait reverberazio reflexioiek gutxiago izatea. Oso mikro vintage da. Eta diseinuaren, nik esan nuke nahiko diseinu nordikoa dela. Hola, diseinu oso berezia eta dotorea dauka. Eta Galeri Sesionen beste ezaugarri bat da askotan aktuazioan abeslaria soilik egoten dela. Eskaparataren bestaldean, kristalaren bestaldean, eta oinarri musikala, nolabait disparatu egiten dela. Beraz, agian organikotasun gutxiago duen formato bat esango genuke, eta pixkate estetika hori, abeslariaren kristalaren bestaldeko estetika hori nolabait baliatzen duena. Aipatu genuen atzo ere, eta Duplatarrek gure estudioan ronkola abestia jo zutenean formato akustikoan, azkeneko diskoarekin esan zutela hemen Galeri Sessions bat egin dezakegu, eta beti euki dugu horre erdi brometan buruan. Batira, Galeri Session formatua aipatuta, Goiuri, badauzkagu beste bat, gerora bigarren kafearen sekretu datuk ere kontatuko ditugu. Famatuena, Tiny Deskak, aipatu dugu orain, Tiny Desk gora eta bera, baina CD Montre da Tiny Desk. Hau da ezagunena, NPR, Amerikako Estatu Batuetako irrati publikoaren musika irratiaren proiektu bada. 2008 urtea zen hortxe testu inguruan kokatzeko. Eta Steven Thompson, NPR Musican ekoizleetako bat, Bob Boylekin zegoen, irrati esatari bateken. Eta kontzertu batera joan ziren. Laura Gibsonen kontzertu batera. Laura bada indikutsuko folk abeslari bat. Eta kontzertua klub batean izan zen eta haserreatera omen ziren kontzertu hartatik. Kasketaldiaren arrazoia zen jendeak asko hitz egiten zuela eta ezin izan zutela artista ondo entzun. Beraz, hurrengo egunean, irratian zuen lanpostura iristean, Thompsonek txantxetan esan zuen, aizu, Laura Gibsonek nire mailan abestu beharko luke. Zezea haserren nagoen atzo jendea etzelako isildu. Txantxa egia bihurtu zen, eta abeslariek bulegoko bere leku txiki horretan jardun zuen, bideoan grabatu zuten, eta YouTubeko kanalera igo zuten. Horrela jaio zen Tiny Desk, haserrealdi batetik. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue. Hasieran artista indie xamarrak gonbidatzen zituzten. Laura Gibson izan zen lehenengoa eta ordutik genero horretan oinarritu ziren, baina gero estilo gehiagotara zabaldu zituzen ateak eta mainstreamagoak diren abeslariak ere joan dira. Milioika ikustaldi batu ditu dagoeneko YouTubeko kanalak eta nik aipatuko dizkizuet ikusienak zein izan diren. Adibidez, Dua Liparena daukagu, Tiny Desk Home Concert, 142 milioi bisitalditik gora dituena, Mac Millerrena, Anderson Paak eta The Free Nationalena, Sting eta Shagirena, Zetanganarena, BTS taldearena, Justin Bieberrena, Alicia Keysena eta Adelena. Horiek dira top 10 ikusienak, nola egunero milaka ikustaldi dituzten, ez dizkizut aipatuko zenbat ikustaldi dituen bakoitzak, ze aldatu egingo da hitz egiten dudan bitartean, baina horiek dira famatuenak. Aipatu dut Zetanganarena agertzen dela bertan, 70 milioi bisitatik gora dituena, bere kasua bitxia da, ze pandemia garaian, pandemiak bereak egin zituenez, 2020-2021 bat inguru horretan, Tiny Desken grabazioak, musikariek komenigarritzak jotzen zituzten guneetara eraman zituzten. Hau da, bulegoak itxe egin izan zituzten eta ezin zituzten gonbidatu musikariak bulegora grabatzera. Orduan, etxeetatik aritu ziren. Tiny Desk
at Home izenpean, Zetanganak festa flamenko bat antolatu zuen Carvajal etxean. Stinek abesti batzuk jo zituen bere etxeko egongelandi batean, Justin Bieber kolaboratzaile batzuekin elkartu zen bere estudioan, eta Miley Cyrusek logela batetik abestu zuen. Ez dugu uste bere logela denik, baina logela batetik abestu zuen, eta Zetanganarena esan bezala oso ospetsua egin zen. Las cosas que mi gente quiere son las cosas que siempre he querido. Una copita para brindar y otras dos para los dos que vienen contigo. Los que no me subían a internet vacilando de amigos. Ahora que nos ponen la alfombrita. Eta hauek ere badira nolabait Tiny Desk bereziak, eta hemen mikrofoniarekin ere salbuespenak ikusten ditugu, baina Tiny Deskek badauka, eta hau Googleen bilaketak egiten hasita konturatu nintzen, niri bakarrik ez jende askori interesatzen zaiola zeintzen Tiny Desken mikrofoniaren oinarria, ez? Askotan ikusten da. Fijatzen bazarete Tiny Desken logoa, bada mikrofonola luze borobil fin bat eskuz marraztuta balego bezala. Zineko mikroak dira, ikusentzunezkoz mikroak, nolabait pertigan sonidistak aukitzen duen mikrofono hori. Pertigisten mikrofonoie dauketen berezitasuna lehen aipatzunen bezala, baina hauetan oso mugakoa da, kaptazio anguloa oso istua dela. Eta horrela lortzen dute, pertigista fijatzen bazarete, rodajetan beti dago, harrapatu nahi duen soinuaren iturriaren bila. Hauak balin badira, hauetara seinalatzen. Nolabait, kainoi mikrofona ditzen zaie, eta horrek harrapatzen du, urruti egonda ere ahoa, angulua inda estua, ahotik ateratzen den hori bai eta gainontzekoa ez duela hartzen. Tiny Deskek mikrofonoiek erabiltzen ditu, ez dira goxoenak ahotsa sonorizatzeko, ez dira leunenak, askotan mikrofonoetan terziopelo edo horrelako soinu goxoagoen bila edo aritzen gara, eta kasu honetan, beraien apostua oso da gordina. Lehen Sting entzuten ari gara, Sting dauke baju bat, baju hori lineatik hartuta dago, mikrofon hori gabe, bere amplia dauka hor, baina lineatik hartuta dauka, Shagirekin ari da kantatzen, mikro bat istentzako, beste bat hor eurentzako, eta Tiny Deskek egiten duen gauzen artean, eurek pistetan grabatzen dute eta gero hori prozesatu egiten da, bigarren kafean ere entrevista akustikoetan horrela egiten dugu, baina ez diote uzten artistari, berak nahasten. Zergatik, artistari nahazten utzita azkenen artista egingo lukelako dena birgrabatu edo alden guztia birgrabatu eta perfekzioa bilatu, eta beraiek oinarritzen dute Tiny Deska egiazkotasun horretan. Eta horrek behartzen du taldea ondo ensaiatuta joatera, gauzak ondo jotzera, eta musikariak onak direnean oso mikrofono gutxirekin eta oso modu xumean ere oso produktu onak ateratzen dira. Beraz, hor badago egia handia. Fijatzen bazaretere Tiny Desketan gutxitan ikusiko dituzue egurrezko pianoak. Adelen Tiny Deskean esaterako teklatu elektriko batekin daude. Yamaha motif batekin, 5.000 euro balioko dituen teklatu batekin, baina pianoak sonorizatzeak ere ematen duelako lan gehigarri bat. Batzutan ikusi ditut, baina orokorrean saiestu ere egiten dira, pixkat teknikoki gauzak oso garbi dituztelako eta ez dutelako nahi izaten gehiegi nahaztu. Eta horregatik askotan guk ere bigarren kafean pianoarekin lan handiak hartzen ditugu. Afinatu egin behar delako maiz, piano mikrofonatzeak sortzen duelako imperfekzio puntu bat ere, azkenean pianoaren mikrofonetatik ahotsa sartzen delako, eta ahotsetatik pianoak bere sortzen duen soinua, hori piano elektriko batekin ez zaizu gertatzen, dena bi kableetan barrena doa erabate aislatuta, ezta. Baina, badira joeraz berdinak, eta Tiny Deskek kasu horretan oso egiazko apostua egiten du, eta, nik uste txalotu behar zaiela apostu hori, benetan iruditzen zaidalako baduela bere balioa, baita esan beharra dago, horrelako apostuak ere egin daitezkela gaur egun, Tiny Desk oso handia delako eta mundu guztia prest dagoelako bertara joateko, bertara joateko, naiz eta, bertan pixkat apostua egingo duzun, gauzak ez dakit, gaizki ez dituzte utziko sonatzen, baina kriston trampak egiten ere ez dizute utziko, eta ustut hori ere badela pixkat Tiny Deskaren ezaugarri horietako bat. Tamen ikusten ari gara Adele eta fijatzen bazarete, bideo elkar banatzen ari naiz, mikrofonoa dago ahotik oso urruti, ia jazte ikusten planoetan,
pixkat plano irekiten ikusten da, eta da, kainoi mikrofono bat, uste dut Sennheiser MH bat dela, oso urrutitik, nolabait, ahotsa hartzen duena. 15 urte dauzka bideo honek. Bai, ez da? Wow. Eta fijatzen bazarete, Adelen ahotsa, hain da polita, ondo funtzionatzen duela. Baina zuek Adel, hau baino askoz goxoago entzun duzue. Pixkat, sonidoaren timbrikari reparatuta entzuleok. I couldn't fight it. I'd hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me. Ez dago zeta. Zeta tekstura esan nahi dut. Dago, nahiko gogor. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing. Eta oso reverberazio gutxi. Akaso salako reverberazioarekin dago rever digitala, gaur egun pilo bat erabiltzen dena. Gutxi, oso lehor, oso gordin. You said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies on me. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory. Egizu orain lehiak eta egiten dutela. Tiny Desk Contest izena du eta urtero egiten dute eta zeri egin behar da parte hartzeko musika taldek edo abeslariek bideo bat grabatu behar dute eta bideo aurkeztu behar dute. Eta zer irabazten duzu? Bueno, batetik grabatuko dizuetela Tiny Desk kontzert bat, Washingtonen beraien bulegoetan, Tiny Deskeko ohiko bideo bat grabatuko dizute, horrez gain industriako horrela mentore bat jartzen dizute. Elkarrizketak egiten dizkizuete NPR's All Things Considered izeneko saioan, eta NPRek egiten ditu horrelako pira batzuk urtero, NPR Music izenekoaz, esan dugu NPR dela musikan oinarritzen den irrati kate publiko ez, beraiek egiten duten bira horretan parte hartzeko aukera. Beraz, partaide pila bate egoten dira, ze azkenean musikari batentzat sekulakoa da. Sarietako bakoitza horrela bere kabuz, garantzitsua da ez, grabatzen dizutela Tiny Desk bat, eta badakizu, jende askok ikusiko duela, beraz, horrek, ematen dizu bultzatxo bat. Industriako mentore bat jartzen dizute, hori ere oso garantzitsua, musikari hasi berrientzat. Elkarrizketak egiten dizkizuete, Amerikako Estatu Batuetako irratikatek garrantzitsuenetako batean, eta gainera bira batera eramaten zaituzte, sekulakoa da, eta badakit parte hartzaile asko egon direla, itxi dute EPA orain, zetitzen dugu, baina urtengo EPA itxita dago, haien datorren urtean aurkeztu daiteke Euskal Herriko talderen bat. Aizu. Ni kontua zanet, zorionak iruditu zait, ez dakit nabil hemen zuei entzutan eta goza bidatzen, porque ez nun ezagutzen horrelakorik, eta batez ere puntu hori teknikoarena nola, eta baino gelditzen zait, ez dakit, zalantzaren bat, gure zilborra begiratzen. Nik ez dakit hemen bigarren kafean elkarrezketa akustikotan zintzu dira sekretu zen mikroak erabiltzen dira eta nola egiten. Begira, hainbeste buelta eman ditugu, oraintxe jarri dut. Idoia Surmendiren hitzetan, nik netzako da entrevista akustiko fetitxe bat, hau? Bai. Eta konturatu nahiz, ahotxean, lehen aipatu dan Sennheiser MD lau bat hori, Gallery Sessionsek erabiltzen duena, jarri geniola egun hortan. Zergatik, angulo itxia duelako, hiperkardida delako, aislatzen duelako, eta pianoa bestaldean tapagabe genuen, pianoak arnaz hartzezan, altzuen garbien sonazezan, eta berak ere entzuntzezan pianoa oso garbi, eta hor magia bat sortu zen. Eta Angela baby zenitzetan maialen lujan bioren azken puntuetan. Badago beste sekretu bat hemen adibidez, mikrofona tuta dago piano hori, soilik DPA mikrofonoekin. Baino hiperkardioide figurako mikroak pianoa hartzen du zerbait.
bestaldean. Eta nahiko natural, nahiko mikrofono bakarrarekin balego bezala sonatzen ari da, Idoiak oso ondo jotzen duela pianoa, oso ondo moldatu zela gure Ronix zaharrarekin, hor ere pianoekin hartu behar da puntua, badaude musikariak ona etorri direnak, eta esan digutenak, kosta zait hartzea, Idoia oso ondo moldatu zen berarekin, eta hemen pintzako diafragma txikia ez, hauek pintzako kondensadoreak dira, saxofoio trompetetan horrela ikusten dituzuen kuello de cisne edo ditzen zaie ere, horietako birekin sonorizatuta zegoen pianoa, baina gero formatuaren arabera esko aldatzen dugu. Ahotsetan diafragma handia oso gustoko du nik, batez ere Sennheiser markatu ez, AKG 414, esaten diogu askotan euskeraz, hola doratu xamarra den mikrofono bat, handi xamarra, eta horrek ahotsetan oso ondo funtzionatzen du, batez ere zarata handia ez balin badago, bateria jolea atzean balin badaukagu, ez digu baina ondo funtzionatzen, eta batzutan apostori egiten da, baina gero ahotsa entzuterakoan talde guztiare ahots mikrotik sartzen ari zaizu, eta ez da egokia. Gaur edo bihar iritsiko zaizkigu Kadizetik eskuz egin dizkiguten 2 mikrofono, bai? Zintako 2 mikrofono. Kuriosoa zenik Inigo Irazoki teknikari ere galdetu nion, badakidalako bera oso zalea dela mikrofono zintena, eta berarekin grabatutakoa naiz, eta gustatzen zaitaren sonido hori, eta zinta mikrofonoak badu sonido oso apala, oso leuna, oso goxoa. Eta argumentatu ziren, badago luthier bat, Ortiz Luthierska dizen, ark neurrira egingo dizkizu, eta berarekin hitz egiten, esplikatu nion, bidali nizkion gure bideo batzuk, zer behar genuen, aislatzeko eta bar, eta bidean dira mikrofono horiek. Eta orokorrean denetarik erabiltzen dugu, baina... Barkatu, eta zuek uste duzue artistak somatzen dutenean, horrelako maitasuna, horrelako babesatzetik, egokitzen dire bai, berezitasun horretara, eta ez dakit zerbait berezia eskaintzen dutela. Batzuk bai. Nik esango nuke batzuk baietz, izatez batzuk iristen dira ona, oso relajatuta, esan ez, eskentzun ditugu gauzak eta badakigu oso ondo sonatzen duela. Beste batzuk etortzen dira inoiz ikusi gabe. Hori da. Normalean, gaur egun ja, gehienak etortzen dira ikusita. Lehen gertatzen zaigun gehiago, igual ez jakin eta harrituago egon, edo gero artista batzuk geratzen dira gustorago euren lanarekin, pentsatzen dut gurearekin ere, dendenek ez ditut esaten, baina guk adibidez, Tiny Deskek ez bezala, artisten batzuek eskatuta utzi diegu eurek nahazten, eta nik orokorrean beti eskatzen diet artistei entzuteko. Ni adibidez, beste bideotan ikusi dugunen, Sting edo Adele, ikusi diet, disfrutatzen gozatzen egoera hoiekin, osea, bat jundira berezitasun horrekin. Gauza bat da gure asteazkenetan entzuleak zuzenean entzuten duen hori, horrek normalean, bai, soinu mai badaukagu hemen, zuzeneko soinu mai bat, eta hor reverra, kompresioa, ekualizazioak, eta bestelako gauzak egin daitezke, egia da, saiatzen garela, old style egiten, alegia mikrofonoarekin eta mikrofonoaren posizioarekin ja gauzak lortzen, ze gero maniobrabilidadea ez da inaundia, batez ere instrumentu gehiago daudenean, baina gerora Instagramera igotzen dugun eduki hori, eta YouTubera, eta naiz irratiaren webunera igotzen dugun eduki hori, bai dago pizetan grabatuta eta prozesatuta. Zuzeneko nahasketa atikaratago, lasaiago entzun eta nahastuta. Eta normalean artistek eurek entzuten dute, eta beti egoten da, nik igual gitarra pixkatikoko nuke, edo rever gutxi xamar sentitzen dut, gehiago, ez Valhalla reverra erabiltzen dugu, eta orokorrean nik ja gordeta daukat preset bat, bigarren kafea reverra hotxa. Eta normalean, zuzenean, plaf, hori doa, eta gero, pixkat ajustatu daiteke, ekualizatu daiteke rever hori gehiago du gutxiago, baina badakit gure estudioan normalean gauzak ere nola sonatzen duten, badakit 1000 eta 2000 hertziotako frekuentzietan baditugula hor arazotxoak, eta azkenean nahiko, sonido homogeneo xamar bat bilatzen saiatzen gara, baina badiot zut, lehengoan, oraintxe Idoiak ahotsean duen mikrofono hori, azkeneko zemen zeatik ez egon zenean, mikrofono horrek gitarra akustikoa hartu zuen, aislatu nahi nuelako bateriatik, eta ahotsetan berriz, Sennheiser dinamiko batzuk zeuden, mikrofono batzuk ere pilatu ditugu urte hauetan gauzaiek bilatzeko, eta horrek ere ematen dio pixka bat, berezitasuna nola baita esateko. Eta hor ere joan gara aldatzen. Garai batean ez, gerora
tarteka gauzatxoren bat afinatu izan dut postprodukzioan, momenturen batean gauza txikiren bat ikutu behar balin bada, ikutu alizateko. Eta horreko gauzak egin izan ditugu. Eta... ikusi dudan Idoiaren elkarrizketa akustiko horretan. Zer? Gure landarea bizirik zegoela. Eta horrein ez dago bizirik, eta bideo horretan agertzen da oso berde eta oso fresko, eta orain lorontzia daukagu, baina lorerik ez. Ze pena, Bai, pena ematen du izu. Beste entrevista akustiko bat erakutsi nahi nizuen, baina ez dakit entzuten ote den Einaute Lorrietak gurean eskaini zuen, hau? Zalditik gatoz, gurera goaz. Zalditik gatoz, baina began egiteko saltza inoiz. Guzti argitan Uste dut hemen ez dudala topatu nahi nuen audioa bera, hau kamarako audio batetik ari gara entzuten, zoritxarrez, baina ikusten dut irudian adibidez, hemen ere aipatu ditudan 2 mikro eta gure nahiko mikro fetitxe izan direnak, batetik ahotsean aipatu dudan mikrofono luzeska hori, Idoiak ere erabili zuena, Sennheiser lau bat hori erabili genuela, eta gitarra grabatzeko aldiz AKG 214 doratu diafragma hondiko hori, eta hemen gertatu zen beste gauza polit bat, Einaute Lorrietari esan genion nahi genuela etortzea, esan zuen baietz, hitzordua jarriko genuela, eta etorri zen, eta esan zigun, opari badakartze lehenengo aldiz bizitzan joko dut harmonika publikoki. Eta ze loturak bizitzan, ze harmonikarekin aipatu genitzaken artisten artean badago gaurko saioa abiatzeko entzun dugun Bruce Springsteen bera, eta azken egunetan Einaute Lorrietak aitortu du, bere ekoizleak Bruce Springsteenen laguna dela, azken lan honen ekoizleak, eta Bruce Springsteenek primizian entzun duela, Einaute Lorrietak kaleratuko duen urrengo lanaren zerbait, ez dakigu kolaboraziorik sortuko den hortik, baina tira, lotura horiek bai gertatzen dira. Guardiko 12 ditugu entzuleok, hasi gara menizketan eta izketan, eta egin dugu saioa, kontatu nahi genizkizuen gauz asko, kontatu gabe. Kafearen onura kontatu nahi genizuen kontatu garai Viktoriarrean erabiltzen ziren estetika, joera eta produktu toksikoak, baina bihar kontatu beharko dizkizuegu, zegore Guardiko 12 dira. Mai Gorostiaga Pozo, datorren astean oraindik gurekin izango zara. Placer bat. Gerora tarteka eskapatuko zara ozaotik gurera protagonistak ekartzeko. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Agur. Gaur erdi osatuta bihar osorik. Ikusiko dugu. Entzuleo, guagoaz, zaindu asko, besarka da handi bat. Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.